Gaurkoan txalakari. Kaixo, Jon Urbieta naiz, 26 urte ditut, Zumaiarra naiz, eta telebistan askotan ibilitakoa, gaur egun DJ bezala aritzen naizena, eta azken finean saltzero hutsa. Egia esan, oroitzapen ona ditut, betizu taldeataz. Nire lehendabiziko esperientzia izan zen telebista munduan, eta baita ere musika munduan profesionalki, ez? Sartu nintzen bertara Zumaiar bat lehen ikusi nuelako, ondoren gainera nirekin betizu taldean aritu zena, Mikel Zubimendi, eta esan nuen, bea apuntatu baldin badan izergaitik ez? Eta bai, azken finean ateak zabaltzen dizkizu, azkenean proiektu berri guztiak bezalaxe, ateak zabaltzen dizkizu, eta bat telebista munduan, behin azten zarenean horrelako gauza baten, bai, azkenean ez ja telebista aldetik baizik eta zure bizipenian edo bai ateak zabaltzen dizkizu, baita ere mentalidadez eta esatzu benga, ja aldetin eta esperientzi berri gehiago egingo ditut hemendik aurrera. Bai, goazenek arrakasta handia izan zuen, topiko bat gainera puskatu genuela uste dut, ez? Euskaldunak ez genekiela dantzatzen, ez da abesten ere ez, abesten agian bai, baina dantzatzen ez. Eta nik uste produktu paregabe izan zela. Kalean, bai, gelditzen ziguten, eta gaur egun ere bai, oraindik gogoratzen direnak, bai, gelditzen gaituzte, eta egia esan oso politia da, hori ez, jendeak gelditzea eta argazki bat atea nahi izatea zurekin, eta zergaitik etzen izan, bigarren denboraldi bat, ez dakit esan ziguten arrazoia ez, baina nik uste dut garbi geratzen dela, azkenean produktu garesti bada, pertsona pila bat gaude, eta ez dakit, nik uste dut diru kontua gaitikan izango zela. Baina, pena bada, egia esan telebista publiko batean hainbesteko arrakasta izan duen produktu batek ez izatea jarraipenik, behintzat bigarrengo denboraldi baten gaitik apustua egingo nukenik. Baina bere garaian etzen izan eta jada nik usteet beranduegi dala, gurekin behintzat egiteko. Azkenean mundu hau, ikuskizunaren mundua bai, oso zaila, ez? Oso irregularra da. Orduan beti dakazu beldur hori, ez? Zerbait egin eta ondo aterako ez zaizun beldur hori edo hori, ez? Baina hemen esperantzak izan behar dira, borrokatu, atsegin duzun gauzen gaitikan, eta hau da nire kasua, ez? Niri telebista mundua pila gustatzen zait, ikuskizunaren mundua baita ere. Komunikatzen agian naiz oso ona, baina saiatzen naiz, eta bai, azkenean jendearen aurrean gauzak egitea atsegin dut. Beraz, horrela jarraituko dut, uzten didaten bitartean. Euskaldunek, bai, nien nintzateke sartuko, ez? Bai, Euskaldunen artean bai, baina ez aldaka mugitzen ez dutenen artean, ez? Nik uste, gehientsuenak, hori, ez? Lotxa etikan, bati bat, ez direla dantzatzen, asko ibiltzen. Eta lotxagatik bati bat, ez direla ausartzen, ez? Beraien aldakak, beraien gorputza mugitzera. Zumbaren movida hori, izan zen Zumaian ikusi nuen, lehendabiziko aldiz, bertan klaseak ematen dituen tipoa kubatarra da, kriston ondo mugitzen da, ikusi nuen lehendabiziko aldiz Zumaian, eta ondoren bere klaseta apuntatu nintzen, eta hortik sortu zen ideia, ez? Zergaitik ez dugu zerbait frogatuko, ez? Behintzat Zumaian egingo dugu piloto antzeko bat edo, ea ondoren hori saldu alizateko. Ez dakit ez ginen asko mugitu edo zergaitik, ez genuen produktu hori kaleratzeko aukerarik izan. Baina Zumaian eta inguruan eta ja Euskal Herrian ari da, Zumbako mugimendu hori zabaltzen ari da, eta montre, ondo dakigu dantzatzen eta gainera marietxiak entzuten ditugun bezalaxe eta dantzatzen ditugun bezalaxe rantxerak eta lakok, Zumba ere bai,
bueno, Mexikotik gertu dagoen musikarekin egiten diren dantzak dira, beraz, nik uste dut ondo molatzen garela zumba egiten, eta bera, zumba praktikatu nahi duenak, praktika dezala eta lotxak alde batera utziaz, noski. Bueno, DJ bezala aritzen naiz, 2007tik hori ere lan hori atea zitzaidan horrela ez dakit nola, ez? Etxean ibiltzen nintzen virtual DJ programakin eta horrela txorakeriak eginaz, eta aita etorri zitzaidan egun baten, eta esan zidan, Joan, zergaitik ez diguzu jarriko musika gure Kintotako Bazkarian, eta ni, Kintotako Bazkarian, hortako ekipo musika bat izan behar da, eta nik ez dut alagorik, eta orduan berak oparitu egin zidan ekipoa, eta horrela hasi zen, ez? Nire DJ lanak horrela hasi ziren. Ze abesti eskatzen didaten? Bueno, aurten gehien eskatu didaten abestia, eta, bueno, YouTubeen ere entzunena izan den abestia, Enrique Iglesiasen Bailando. Bailando abestia asko. Eta gero baitut, nire repertorian baitut, nik dantzatzeko erabiltzen ditudan abesti batzuk, urtero errepikatzen ditudanak eta ondo funtzionatzen dituzten abesti batzuk ere baitut. Bestela, denetarik jartzen du, saiatzen naiz mota guztietako musika jartzen, normalean industria horrela dagoelako, erdaldunak eta inglesak gehiago daude, eta jendeak eskatu egiten ditu, orduan jarri egiten dituzu, baina beti ere musika euskalduna ere jartzen saiatzen naiz. Gaur esan dute, emaitzak atera dituztenean, Durango 120.000 persona izan direla, ferian. 120.000 persona, gu hemen jainko txiki batzuen moduan, ibiltzen gara egunotan, ala tratatzen gaituzte. Nola bizi zara zure egunerokotasunean ekonomikoki? Gaur egun, ongi. Bueno, egia esan, gurasoekin bizi naiz, beraz, ekonomikoki ez dut behar handirik, ez? Ekonomia atletikan diru askorik ez dut behar, azken finean ez dudalako ez hipotekarik, ez alakorik. Baina azken hilabete hauetan egin dudan lanagaitikan eta bidana, gaur egun badaukat diru nahikoa nire kapritxoentzat, bidaien bat edo teknologi kontuko aparatoren bat edo erosteko, badaukat dirua. Beraz, ekonomikoki ni ondo. Telebista munduan, noski, ongi irabazten delako. Kulturako edo euskal komertzioan edo batik bat musika munduan eta ibiltzen direnak, pentsatzen dut noski bezaren kontua gaitikan eta alako kontuen gaitikan pixka bat zailago izango dutela. Baina, egoera honi aurre egin behar diogu eta nik uste dut gai izango garela. Euskal Herrian badago lan egiteko kristoneko energia, badu zer saldu, zer egin, eta noski, nik uste dut irtengo garela hemendikan, beraz, jainkoa bezala biziko gara, egunen baten biziko gara, ziur nago. Bueno, nire galdera hauxe da. Euskal Herritik kanpo lan egitea gustuko duzu edo gustatuko litzaizuke?